hemen momentu batean lasartea agur bat. Bai, haupa lasarte! Ustez gaur festa hundi xamarra dagoelan, Ba, ezaki baino familia hor dago, horra jundia lengutzuk eta... Erakutxiko iguzu domina momentu batean? Bai, kontxiko naukaz. Berriako irakurlearen ere? Bai, noski. Eskerrik asko lasarte! Atzo ezinezkoa izan zen ez hunkitzea Maialen Txorrauten jaitsierarekin. Zirrara berezia eragin zigun, Txorrautek helmugak gurutzatu eta besoak altxatu zituenean. Egin zuen denbora puska markagailuan ikusi zuenean hain zuzen. Bigarren euskal kirolaria da, bakarkako probetan urrezko domina lortu duena. Pentsa azkenan Miguel Indurain handia izan zen, Atlantan 1986 urtean. Rio 2016ko Olinpiar Jokoak hasi zirenetik, gertutik jarraitu dugu euskal kirolarien jarduna. Gaur leku berezia egin nahi izan diogu Lasarte Oriako piraguistari. Imanol Magro eta Eneko Iztelleria berri emaileek bertatik bertara bizi izan zuten Txorrauten garaipena. Ez galdu haiek bidalitako bideokronika zoragarria. Lehen da bizi beti bezala prentsaren errepasoa egingo dugu. Nola ez, ezin zen beste inor izan protagonista nagusia. Izen bat nabarmentzen da gaur beste guztien gainetik euskal egunkarietan, Maialen Txorraut. Lasartearrak urrea lortu zuen atzo, ur bizietan jaitsiera bikaina eginda. Urrezko bidea ur bizietan, hori berriak aukeratu duen titularra. Garak dio, Maialenek urrea ekarri duela Lasartera. Urrezko Gipuzkoarra ezizena jarri dio titularrean Maialeni Diario Basko. Notiziaz de Gipuzkoak urrezko Maialen dio. Guztietan antzeko irudia, Txorraut pozik domina lepoan duela. Espainiako prentsan ere asko izan dira Txorrauten garaipenean fokua jarri dutenak. Beste kirolari batzuk ere egunkari askoren lerroburuetan dira. Gimnasian, Simon Biles estatuatuarrak bere bigarren urrezko domina lortu zuen Olinpiar Joko hauetan. 19 urte besterik ez ditu Bilesek, eta oraindik beste 3 domina irabazteko aukera du Rion. Michael Phelpsek beste urrezko domina bat eskuratu du. Azkena, 200 metro estiloko proban. Egunkari gutxitan jarri dute azalean albistea, baina mito bihurtzeko bidean beste pauso bat eman duela nabarmentzen dute gehienek. Historia egin duen beste bat Fijiko 7ko errubiko selekzioa izan da. Urrea eraman baitu finalean Britainia Handia 43 eta 7 garaituta. Herrialdeak lortzen duen lehen domina da. Haz eguna, teie. Intentsoa. Oso intentsoa. Karagarria. Historiara pasako da, Imanol. Guk horrelako ikestugu inoiz bizi, ni bintzatez, eta hau izan da, benetan, ez dakit nola esplikatu. Osea, garrasi batean... Sekulako emozioa... Zein izan da lehenengo abisatu diguna, kontatazu? Ander Erosi izan da, Maialenek bere lana bukatu duenean, niri behira oiuka hasi da, eta ez Imanol, urrea. Baina, iaz, eren egun berekin on ginen, eta joa esan berreko kasteriako ondo tratatu gaitu, tipo atsegina, eta berak esan dit, urrea, eta asmatu du. Eta gero hortik aurrerakoak izan dira, beraien gurasoekin egotea, beraiekin besarkatzea, beraiekin muixu ematea, guretzako oso berezia da. Oso gertutik bizitzen dugun zegoela da. Hori da, bere gurasoekin etorri ginen. Bere gurasoek ez zuten oso hasiera ederra izan, maleta galdu zitzaielako, orduan pasadiz hori ere elkarrekin pasa genuen. 22 orduko hegazkin bat asko lotzen. Bai, eta gauza da askori buruz hitz egin genuen. Zeinen erraz ikusten genuen guk finalean sailkatuko zala adibidez, akoratzen zara txelo nola esan zigun. Sailkatzen denean finalean ikusiko duzu eta berak esten zidan. Salkatzen baldin bada, eta aurrekoan nia ez elkatzeko zorien egontzenean berarekin noitu nintzen. Akordatu ginen berarekin da gaur esan diogu txelo, akordatu gara zurekin, ikusi genunean Maialenek ateura nola pasatu zuen eta penalizatu, eta orduan kostatu zitzaigun. Baina, gaurkoa izan da, egun boro bila. Aitarekin ere bai, oroitu naiz, hegazkinean gentozenean, Baskarian, ze demontre, ospea daukagu eta kumplitu dugu txampainarekin bazkaldu genuen laurok hegazkinean. Eta txampainarekin esan nion Iñaki, txampainarekin hasi dugu bidaia, eta txampainarekin bukatuko dugu. Eta gaur esan ditegia da, txampainarekin ospatuko dutela, ala zela, asmatu nula nik ere bai. Pentsazazue zeinen garbi geneukan, edo zeinen garbi edukitzen dugun askotan garbi egi. Imanolek ja pentsatuta zeukala titularra.
eta esan egin zien gurasuei. Eta gaur lehenengo gauza Iñaki Maialenen aitak Imanoli esan diona, esan dizu. Ez zigula titularra izorratu nahi. Eta horrexegatik egin dula Maialenek, beraz. Ikusiko duzue titularra paperezko gehigarriaren azalean jarriko dutena. Hori ez dugu aurreratu. Jakin nahi duzue, ikusi ezazue. Eta gero, orain eduki dugu beste detaile bat, edo hemengo bolondresek eduki dute gurekin beste detaile bat, eta izan da, utzi digute hartzen, aretoan, hemen alderantziz ikusiko ezue, baina Maialen Txorraut jartzen du. Maialen Txorrautek gaur euskaraz hitz egin du, prentsa aretoan. Inigo Asensio lankidearekin hitzartu dugu, arre galdetu eta guk grabatzeko. Eta ikusi duzue Twitterren jarri dugu, gaur euskaraz entzun da, Rio 2016ko, White Water aretoko prentsa aretoan euskaraz egin dute. Eta gustu duzu gaina itzultzailearen erreakzioa bai barre egin du eta ez du txarren hartu ezagutzen zuen euskara. Bai, hori da, gero gaina itzuli eta dana Maialenek berak egin du. Oso egun polikia, oso egun borobila. Eta oraindik ez da bukatu hau, Imanol. Ez ospatu da, guk ere zergozatxo bat. Txampainarekin hasi ginen, baina bueno. Oso eski zergezarekin bukatu ospatuko. Egia esango izeko zazpitarritatik sanguitxo bat bakarri daramat, beste zerbait ere jan beharko dugu. Todo ben, Imanol. Todo bon. Todo muy bon. Todo muy bon, todo muy bon. Urte askotako lanaren emaitza da. Bai, claro. Urte askotako eta amets bat betetzea. Ze gauza hobegoa, ametsa betetzea baino. Zemuz bizi izan duzu. Gituzate ni pixka bat nerviosa. Pixkatez oso nerviosa, baina begira. Eta guain ja disfrutatzea. Akordatzen zea, elkarrekin jokinela hegazkinean. Nola ez. Eta esan genizula. Nola ez. Orduan oso zurra izan zinen, ama guztiak ala behar dute izan, oan ja, etxean ikusiko ez dut urrezko domina hori, txelo. Hala, ikusiko dugu, baina zurra ez, kirola oso gogorra da. Zue kazetariek usten duzuen urrea lortzea erresa dela. Esforzo handiarekin lortzen diala domina, baina ez da hori. Esforzo asko egiten da, eta finala bat sartzean, metitu handia dakane. Eta gero zue kazetariak esaten duzuen, bueno, ez dula nahikoa izan. Zineten oso ondo hasi Rion, maleta galduta. Bai, baina guain haze oroitzapen hona gambar. Maletari azaldu zan, primeran ibiligea, iria oso politia da eta oso guztia. Eta bai, urre batekin etxea. Zorionak. Esan ez daki, bakarri hori, negarra pixkat eta galdetu esan eskera, esan eskera, ziet, Zenbat aldiz handesko duzio, itzin duzu liburu, zenbat aldiz? Bera iaia unero, eta ni asko claro, lortzea oso zen eskriptilea, eta babean ikusetzen dut, eta bihar igual lehenko edo Maialen kampeona olimpia izaten edo ez, no lehenko edo, izango balitz, no lehenko edo, eta bueno, lortu ez da, así que ez dakit lehenko Bueno, kiroletan sariak ez daude, kiroletan dago esforzo asko, lan asko, eta mentalidade irabazteko duan bai dago. Sariak batzutan sorte txarra bali bada, ez dira etortzen, baina zikadonekin aiatzen dira eta azkenean. Euskaldun gisa zaila da Txorrauten postasun aurpegiarekin batez egitea. Lasarte horiaz gain, Euskal Herriko etxe asko eta askotan ospatu zen garaipena. Ikurrinak astintzen ikusi genituen Brasilgo Olinpiar Jokoetan. Baina Euskal hiztun gisa ere, geure burua Rion ordezkatuta ikusi genuen, Txorraut prentsaurrekora atera zenean. Fokoak berari begira zeudela, euskaraz hitz egin baitzuen, berria testigu izan zen. Pozik, poza daukat ere barruan, eta honaino iritsi eta helburu genuena lortzea handia izan da. Itzan erresa eta aurrera atera gure proiektua. Bueno, Rio eta Rio 2016ko Olinpiar Jokoetako txirrindulari probak amaituta, hemen elkartu gara, Agurtzan Elorriaga, Bizkaia Durango txirrindulari taldeko zuzendariagaz, eta Gorka Izagirre, Movistar taldeko txirrindulariagaz. Eta pixka proba horiek aztertuko ditugu,
Eta egia izan oso proba errezak ez dira izan, errepidekoak. Alde batetik asko aipatu dabe, berua, ezetasuna, zirkuituan gogortasuna. Adibidez, Ane Santestebanek hori aipatu zion Nekoitz Telleria berri emaileari, berak esan zuen helmugar heldutakoan deshidratatuta eta egon zala. Ez dakite, zailtasun horrek asko baldintzatu alda proba bat uste duzu agurtzane? Adibidez, Ane Santestebane berak hori aipatuan. Hombre, gero hori da apur bat norberak nola adaptatzeko gaitasuna daukan, ez da, klima horretara. Hanen kasuan uste dut, proba egunean itzelesko humedadea zegoela eta gatzak hartzen hasi zela eta gorputzak ez izkiola toleratu eta orduan botak hasi izan eta azken batean gaixotasun puntu bat bezalako egoeran aurkitzen zara eta ezin izan zuen bere honena eman eta gainera uste dut froga guztia botak egon zela eta gero pare bat egunetan be horrela jarraitu duela orduan egoera horretan ezin guztia eman. Eta beste batzuei ezin guztiz kalterik egingo, ze oso maila honeko lasterketa ikusi genuen. Zuri gustatu zitzaizun bera proba? Jo, niri benetan oso froga interesgarria iruditu zitzaidan eta gainera nesken partetik denbora guztian erasoa jotzen edo abanikoak egiten edo azken kilometroak oso interesgarriak izan ziren. Eta egia da ikusi zela momentu horretan nortzuk izan ziren neskarik indartsuenak eta niri benetan pena handia eman zidan nire ustez indartsuena Banbleuten izan zen, eroigandeko frogan eta azkenean erorketaren ondorioz ospitalean bukatu zuen. Baina hala eta guztiz ere lasterketa oso ikusgarria. Eta Van der Breggenek ere merezi zuen urrea. Bai, hor Banbleuten erori izan. Gizonezkoetan behan, ez dakit antzeko lan Nibali eta Enao ies eginda jun ziran, erori ziran. Eta hori proba esan dugu zailtasunak. Zuk adibidez Gorka, Jonek, anaiak behipatu, hori gogortasun hori, ezetasuna, bizka kosta zitzaiela, favorito asko, ez zuten maila eman, igual, Valverde bere esaterako, adibidez Erbitik, Castroviejo, Izagirre, teorian Valverderentzat lan egiten jun behar ziran, baita Purito Rodríguezentzat. Ez dakit, ikusten asko baldintzatu dabela horrek, gogortasun horrek? Bai, ezkenen beste faktore bat gehigarri bada ez, eta bueno, ezkenen egun tarte gutxi izaten die egokitzapen hori egiteko eta bueno, batzuk egun tarte horietan nahikoa daukie, eta beste batzuk gehiago behar izaten du eta bueno, nire nahien kasun nik uste hori gertatu zitzaiola zehatako batez egokitzapen hori kostago gintzitzaiola gehiago eta Valverden kasunen nik uste baietz eta beste favorito batzun kasune baietz, baina bueno, kirola izkenen nola izaten da. Bai, Jonek adibidez, turro oso ondo amaitxu ban, etapa garaipenagaz eta guzti. Igual, zaila da nivel hori, maila hori mantentzia da turra amaitu, adibidez Chris Froome ikusi dugu, turra amaitu ban bezala, eta gero kosta egiten zaiela, maila hori mantentzia. Bai, ez oso zaila da, bai. Bueno, gero nik uste bai Alejandro eta bai honek turretik etorri ziren, baina bueno, gero Puritore bai, baina adibidez hauek gero nik uste anaien kasun Donostiko horrituta azkeneko momentu arte ere, bai Castroviejo, Imanolek eta beak ere hautatzaien aldetik etzekiten ez jun bartzien, etzien jun behar gauza batzu dare hor, ez dakizuenak, ez dizuenak guztien ez da gauzak nahi bezain ondo egiten ez, eta Donostire hor tarte neuki zuen, agian ondo etorri daike, baina baita ez dizuzten deskantxu 3-4 eguneko deskantxu on bat izaten, zati beti aktibauta euki barra eukezu gorputz eta 3 asteko proba bat eta gero deskantxu on bat izatea 3-4 egun beti ondo etortzen da freskotasunen baten dizulako. Gero erlojupekoa, bigarren proba hori gauzak aldatu zidan pixkat. Adibidez, emakumezkoetan hasteko izen propio bat, Christine Armstrong, hau da, 43 urte bete ditu eta
3 olimpiadetan, hau da, Pekinen urria izan zen, Londresen urria izan zen, eta berriz Rion urria izan da. Hombre, niretzako garbi dauena da horre demostratzen dau, zelako berezkoa daukan emakume horrek ezta, eta batez be froga horretarako. Egia da, iazko mundialean nila harrituta geratu nintzela, ze erretiratuta zegoen, bueltatu zen, eta hasierako postuetan irten zen, eta hor egon zen lehenengo postuko aulkian eserita, kasi frogaren bukarara arte. Ze uste dut 4. edo 5. egin zuela, 2 urte geldi egon ondoren. Eta gainera kontuan hartuta 3 ebakuntza ero izan dituela aldakan, ez? Baina iaz hori apuntatuta, aurtengo jokuetarako agertzen zen ja favoriten artean. Eta demostrazio itzela emanez, atzo berak irabazi zuen. Gizonezkoetan maila oso nemogen, ez? Bai Castroviejok, bai Izagirrek, biak, hau da, errepideko proban ibilizilan pizkate talde lan egiten, gero erlojupekoa, eman zuten mailan, hau da, Castroviejok 4. izan zen, 4 segundora geratu zen Frumetik, pena, eta Jonek be 8. eta diploma bat, ez? Ekarriko dago etxera, hau da, oso ondo, ez? Bai, nik uste dut oso maila itzela eman zuela, ez? Gazte die baita, Jonathanek Londresen parte hartu zuen, baina Jonen aurreneko joko olimpikok eta esperientzi bezala ere bai nik uste oso aberasgarria, ez? Berriz esango, ez dakit, maila oso ona eman zuen, batez ere Jonathanek, kontun hartu oso urte zaie pasau dola, vertebra arazokin, ukondoko arazoa, erorketa horrekin, eta oso hilabete txarra pasau ditu, eta berriz horrei buelta eman da, eta ematen lortu duen maila hori berriz lortzea oso zaie da. Berak, ez dakit, eroriko aipatu duzu, berak esan zuen erlojupekoan, hau da, jaitxiera arriskutsua zen, lehen aipatu dugu, bai, emakumezkoetan bai gizonezko probetan eroriko garrantzitsuak izan ziren, eta berak bazeukale beldur hori eta igual ez otezan gutxi arriskatu, hau da, igual berak esaten zuen burutik irudi horiek bazituela erorikoak, ez da, txirrindulari batek hor izaten ditu ikarak edo. Bai, noski, ezkenen batez ere olako eroriko Jonathanen kasun handi bat izan dezunen eta egontzeanen hainbeste denbora lasterketatik kanpo eta txirrindu ikutu gabe, beti olako egoratan beti etortzen dira, ez da arrisku daunen, aurreko kasun bezala, beti eguraldi dela eta gero jaitxira ere bai, pixka eta arrisku zuke ja badakizu arrisku hori hor laula eta beti izaten duzu galga gehiago frenatzeko intentzio barrutik. Honekin bukatzen da Rioko txirrindulari proben inguruko analisi bat, kasu honetan gonbidatu oso bereziak izan dugu gurekin eta eskertzen dotzagu eurei ere zuen presentzia. Eskerrik asko. Errefuxiatuen krisia hain agerikoa den garaiotan, Olinpiar Jokoetan ere bada albisterik gai horri lotuta. Euren herrialdeetako gatazketatik ihesi doazen errefuxiatuak izanagatik ere, Olinpiar Joko hauetan beren kirol gaitasunak erakusteko aukera izango baitute 10 atletak. Hego Sudango 5 korrikalarik, Siriako 2 igerilarik, Kongoko 2 judo borrokalarik eta Etiopiako maratoilari batek osatuko dute taldea. Eta beste edozein herrialde bezala arituko dira Rion. Nazio Batuen erakundeak errefuxiatu izaera onartu izana eta lehiatzeko gaitasuna. Baldintza horiek lehenetsi ditu nazioarteko Olinpiar Batzordeak taldea osatzerako orduan. Talde bat ere izango dute bidelagun, logistikari, teknikari eta entrenamendu fisikoari lotutako beharrak, ase eta laguntza eskainiko diena. Hainbatek ezin izan dute beren herritartasuna ordezkatu Olinpiar Jokoetan. Errefuxiatuen izaeraren izenean lehiatzeko aukera baina, aurrez inoiz gertatu gabeko zerbait da. Mundu osoko errefuxiatuei itxaropen mezu bat helarazi nahi diegu, azaldu du Thomas Bach nazioarteko Olinpiar Batzordeko presidenteak, eta gaineratu beste talden tratu bera jasoko duela. Brasilen itxaropen mezu errefuxiatuei, ea ozeanoaren bestaldera ere iristen den.
Kaixo Berriazale, Suedian nago dagoeneko Jose Antonio Agirre lehendakariaren duela 75 urteko etapetako bat osatzen, Trelleborg-Göteborg. Trenez egin zuen berak, baina niri xotxak bizikletaz joateko bakarrik iritsi zaizkit. Itsasargi honetara igo naiz, geratzen zaidan bidea ikusteko. Gutxienez, 250 kilometro. Burua gauza bat agintzen dit, zangoek beste bat eta ipurdiak 3. bat, baina nire kalkuluen arabera, 4 egun gutxienez beharko ditut Göteborgera iristeko. Eta hori, atzetik segika dudan sikarioak lehenago harrapatzen ez banau. Ihr werdet nicht nur Hunger haben, meine lieben Freunde. Ich werde euch noch ganz andere Probleme bereiten. Nire itxuragatik ez du ematen, baina adinean aurrera noan ere. Erdi deprimituta nago ikusi duanetik Rion ni baino 20 urte gutxiago dituzten aletak egongo direla. Batzuk 2000 urtean jaiotakoak dira. Nire seme-alabak izan ahalko lukete, hori, seme-alabak banitu eta dudana baino genetika desentez hobeago banu. Bertigo apur bat ematen du. Carl Luisek 55 urte ditu, Merlenotek 56, eta irailan 20 urte beteko dira Miguel Indurainek erretiro hartu zuela. Bere espataren formak bizikleta atzo aurkeztu balute bezala gogoratzen ditut. Nire espata ez da Indurainena bezalakoa, baina Göteborgera horrekin egin beharko dut. Banoa, aio Berriazale! Ander, ez eta asmatu nordan gaur eguneko irudiaren protagonista. Utzi pentsatzen, Maialen Txorraut. Ba ez, ane, Txorrauten alaba. Horrela aspatu zuen atzo piraguistak bere lorpena bere alabatzoarekin. Amatxo lehena izan da, lehena! Alaba eraman dute herriora eta piraguak. Umetzoekin bidaiatu duen edonork badaki hori ere, lorpen handia dela. Apustu bat egin genuen, ama eta elitiko kirolaria izatea, eta irabazi egin dugu. Horrela aitortu zion atzo Imanol Magro kasetariari. Baina ez da seme-alabekin Riora joan den kirolari bakarra. Michael Phelps igerilaria ere ikusi dugu semea musukatzen. Nicole Beck errugbi jokalarian bere alabarekin agertu zen urrezko domina jasota gero. Eta Nino Salubatze, tirotzaile georgiarrak, ere bere semea eraman du. Txone Matxabariani. Baina semea ez da ama animatzera mugatu. Biek parte hartu dute olinpiar tiroan. Lehen aldia da, ama eta semea olinpiar joko berberetan parte hartzen dutela. Argazki bitxiak eta politak. Umetzen argazkiak gustatzen zaizkizu? Bueno, tira. Bai. Hemen zer dakaban? Ditu. Ametxo hondartzan, eta hemen bere amamarekin, eta hemen bere bizikleta berriarekin, eta hemen joan...